Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsalde on guztioi, gaur ostirala da, urriak 4, asteburua gertu daukagu, baina gu gaurko egunerako elkarrizketa bat daukagu programatuta. Gure gaurko gonbidatua Juan Ignacio Artxoaga izango da, Kukubat turismo etno-kulturaletik etorriko da, datorren egunetan Etxarriaren Arazen ospatuko den Nafarroako tortilla txapelketaren 3. edizioari buruz hitz egitera. Baina gu gaur momentuz hasiko gara gaurko eguneko edukiekin. Goazen gaurko eguneko efemerideak ezagutzera. Lehenik eta behin, 1669 urteko urriaren 4ean, Amsterdamen Rembrandt marrazkilari, margolari eta irarle barroko ospetsua, artearen historiako margolaririk ospetsuenetarikoa hil egin zen 63 urterekin. Eta azkenik, mende batzuk geroago, 1990ean Janis Joplin, estatubatua rock and roll eta blues abeslaria, rockaren historian izartzat hartzen den lehen emakumea hil zen 27 urterekin. Has gaitezen orain egun hauetako agenda errepasatzen. Gaur zentralen arratsaldeko 8etan musika martxan tokiko gazte taldeen kontzertuak egongo dira, sarrera librearekin. Igande goizean, 11etan, lasterketa solidarioa antolatu du Anfasek, 5 edo 10 kilometroko aukerekin. Apuntatzeko 12 euro ordaindu beharko dira. Egun berean, arratsaldeko 6etan, Epa txiki aurrentzako musikala egongo da Maria de Maeztu kulturetxean, eta sarrerak 4 euro balio du. Ikusiko duzue nola euskal abestitan munduko abesti estilo guztiak aurkitu daitezkela, ezta? Zanba zer da, inauterietako musika hori atzekaldea mugitzeko? Hala, ipurdia esan du. Kantatu nahi dut bizitza, usteltzen ez da zaititza. Balantzan jarriko nuke jainkoa banintza. Galdera bat, badakizu zer den ukelele bat? Ukelela! Tiroleko txano bat. Jainkoa banintza. Venga, proposatu zeuk abesti bat. Binetan, gospel bat? Bueno, hurrengo. Zugarri gustatzen zaiterri. Bestela datozen penai, ez diezurik bota nahi, niltzen naizen gaudea behintzat egizero lasai. Haze konjuru kaskarra. Zer diozu? Kaskarra bai. Ziur zaude, Iker. Gaur bisita etorriko zaizula izango da Rukula kondea. Rukula? Trokola. Trokola? Drakulo. Drakula! Egun horretan ere, igandean, Navarra Arenan eskupilotako master txapelketa ospatuko da arratsaldeko 6etan, eta sarrerek 20 eurotik aurrera balio dute. Goazen orain gaurko eguneko komunikabideen azal nagusiek zer kontatzen diguten aztertzera. Diario de Navarraren azalarekin hasiko gara, bere etorkizuna bermatzeko Volkswagen Nafarroak 2030erako autoelektrikoak ekoiztea helburu duela azaltzen du egunkariak bere titular nagusian. Argazki nagusian berriz, Parisen polizia ageri da atzo gizon batek 4 poliziei sastatu zituen eta. Beko albistetan PSN atzera egin eta Navarra Sumaren sinbolo legea eztabaidatuko duela argitzen du egunkariak.
Eskuinaldeko albisteekin jarraituz, UGTek txibiteri eskatu dio errekurtsoa ez aurkeztea eta euskararen epaia onartzea. Bestalde, fiskalak Etxebarriarentzat 4 urteko kartzela zigor askatu dio sekretuak ezagutzera emateagatik. Bestetik, Trumpek bere arantzalekin Espainiar elikagai sektorea zigortu duela salatzen du komunikabideak ere. Azkenik, Manuel Carrasco abeslariari eginiko elkarrizketaren aurrerapena ageri da. Diario de Noticiaseko azalari paso emango diogu, Maiak Iruñean bere goi karguen soldatak igotzeko dieten sistema berreskuratu egin duela aditzera eman du egunkariak bere titular nagusian. Argazki nagusian berriz, ospitalean haur batzuk jolasean ageri dira, kirofanora jolasean estres gabe titularekin batera ageri da argazkia. Ezkerraldeko albisteetara pasako gara, Osasun taldeak Paris 365 jantokian mahaia zerbitzatu dutela aipatzen du egunkariak. Gainera, Londreseko futbol talde batek Osasunaren armarria urdinez eramaten duela azaltzen du ere. Bestalde, Eldrogasek gaur bere azken lana aurkeztuko duela argitzen du ere, 42 abestirekin. Eskuinaldeko albisteekin amaituko dugu. Europa euskararen kontrako sententzia aztertuko duela azpimarratzen du egunkariak. Bestalde, Trumpen arantzelek Nafarroaren 6 milioi euro esportazioetan arriskuan jartzen dituztela zehazten du ere. Bestetik, Europako kamioien kartelaren kontrako 72 demanda egon dira Nafarroan. Jarraian, Volkswagen Nafarroak autoelektrikoak ekoiztea aztertu duela azaltzen du egunkariak. Azkenik, PSNek Navarra Sumaren sinbolo legea tramitatu duela aditzera ematen du. Gara egunkariaren azalarekin jarrituko dugu. Justiziak estatuari apuntatu dio Zudaireri jaurtitako pilota baieztatuz. Iruñeko auzitegiak epetutako polizia absolbitu egin zuela azaltzen du egunkariak, baina 2012an begi bat zauritua zuen Atarrabiako bizilagunari jaurtitako gomazko pilota bat izan zela ezarri zuen. Titular honekin ireki du egunkariak bere azala. Alboko albistean, Bolondresek Etxeandiaren gorpua Gorbeian aurkitu dutela argitzen du Garak. Argazki nagusian Donald Trump ageri da, arantzel berriak iragarri ditu presidenteak munduko merkataritza erakundeak Europar Batasunaren kontrako epaia ondoren. Elisabeth Rasekoala zientzialariaren hitzak ekarri dituzte ere portada nagusira, doktoretza daukaten zientzialariak ere ondo komunikatzen ez dakitela azaldu du. Bestalde, Nafarroako parlamentuak tramitera eraman du Navarra Sumaren sinbolo legea PSNren abalarekin. Azkenik, giza eta ekologia erronka garapen kontseiluak bere gain hartu duela argitzen du egunkariak. Berria egunkariaren portadarekin orain, konfesatokietan isildutakoak argitzen titulorekin ireki du azala berriak. Nafarroan, pederastia jasandakoak elkartu egin direla azaltzen du egunkariak, ikastetxe erlijiosoen abusuen biktimak taldean. Honekin batera, abusuak jasandako 2 biktimen irudia ageri da ere, eta bakoitzak plazarututako kontakizunak. Beheko albisteetan, aurra haurtzendegietan daukatenentzat 16 asteko guraso baimenik ez dela izango aditzera eman du egunkariak. Alboan, Jocelyn Bell Barner astrofizikaren hitzak ekarri dituzte azalera. Zientzia maskulinoa izan dela dio, proportziorik ez dela egon gaineratuz. Jarraian, Tornike Xengelia Kirolbet Baskoniako jokalariaren esaldi esanguratsu bat ere azalaratu dute. Euroligan favoritotzat hartuak ez izan arren, honenen artean borrokatuko direla adierazi du jokalariak. Eusko Legebiltzarrak euskal presoentzat ongi etorriak ez egitea eskatu duela azaltzen du ere egunkariak. Azkenik, herritar bat itxu usteagatik auzipetu zuten poliziari zigorrik ez diotela jarriko azaldu du berriak. Euskal Herria Irratiko webgunearen azalerekin amaituko dugu, Navarra Sumak konfiantzazko kargudunentzat dietak berreskuratuko dituela salatzen du komunikabideak. Bilera bakoitzeko 371 euro kobratuko dutela gaineratuz. Alboko albistean berriz, Tuterako Nafarro oinezak laguntza bar duela aditzera ematen du komunikabideak. Eta azkenik, Bruselak Euskararen dekretuaren epaiak euskaldunen eskubideak ea urratzen dituen aztertuko duela argitzen du webguneak. Has gaitezen Zizurko albisteekin. Zizur Nagusiko alkateak udal musika bandako juntari harrera egin dio, eta horretaz gain, marka pertsonala eta sare sozialen inguruko lan tailerrak eskainiko ditu udaletxeak.
Bestalde, gaur El Lunar de Lady Chatterley antzerki emanaldia egongo da gaueko 10etan kulturetxean. Roberto Santiagok 1928ko Lady Chatterleyren maitalea eleberriko protagonista erabili du inspirazio iturri. Ironiaz, adimenez, humorez, argitasunez eta erritmoz beteriko testu bat osatzeko. Liburua debekatua egon zen bere garaian, eta eskubide berdintasunaren aldeko eta emakumeen aukeraketa askatasunaren aldeko aldarria da. Gainera, Ana Fernandez aktoreak sari eta aitortza desberdinak jaso izan ditu bere interpretazio eta ibilbide oparoari esker. Haien artean Goya sari bat. Ikuskizun honetarako sarrerek 12 euro balio dute. Igandean berriz, 6 urtetik aurrerako aurrei zuzendutako antzerkia egongo da kulturetxean arratsaldeko 6etan. La Casa Más Pequeña izenburua du eta Jarleku Teatro taldearen antzezlan honek haur errefuxiatuen zalantza eta deserrotzea ditu aztergai. Sorlekutik alde egin behar izatearen ondorioz eta zeinen garrantzitsuak diren pertsonen arteko harremanak horrelako egoeretan. Sarrerak 4 euroko prezioan daude. Hurrengo ostegunean, urriaren 10ean, Xavier Artiedaren eskutik Everybody Needs Heroes zuretzako antzerkia egonen da kulturetxean sarrera librearekin. Bere gorputz adierazkortasun aberatsa bakarrik erabiliz, komedia eroa sortu du. Egun, eroitzat jotzen ditugun pertsonaia sorta ederra erakutsiko diguna. Doako sarrera eskuratzeko, aurretik gonbidapena hartu behar da kulturetxeko txarteldegian. Atarrabiako albisteetara pasako gara orain. Pasaden larunbatean, irailaren 28an ospatu zen Atarrabiako gosearen aurkako lasterketaren 8. edizio arrakastatsua, 641 parte hartzailerekin. Gobernuz kanpoko erakunde batzuek ere eguna haien lana ezagutarazteko baliatu zuten. Horretaz gain, Atarrabia eta Adazen elkarteak elkarlanean jarraitzeko hitzarmena berritu dute. Hitzarmen honen bitartez, mugikortasun arazoak dituzten pertsonek fisioterapia sesioak etxean bertan jaso ditzazkete. Gainera, jasangarritasuna eta garapen ekologikoa bultzatzeko zenbait neurri ere onartu ziren udaletxeko azken plenoan. Haien artean, kulturetxean eguzki plakak ezartzearena. Bestalde, Bakerako, Garapeneko eta Arrazakeri gabeko eskolen hezkuntza proiektuaren barne egindako ikusi-makusi erakusketa ikusteko azken eguna da gaur. Martiket igerilekuan, ibilbide interaktibo bat dago, zeinetan haur eta gazteek diskriminazioari buruz eta hau oinarritzen duten mekanismoei buruz ikas dezaketen. Gainera, Gaztelekun egingo den musika ekoizpen tailerrean izen emateko azken eguna ere gaur izango da. Asteburuari begira, bihar hasiko dira Atarrabiako jaiak, bihartik hurrengo igandera arte iraungo dute, eta gustu guztiak asetzeko moduko programa antolatu dute. Gainera, Atarrabian ospatuko den Atortxurroken 23. edizioko kartela aurkeztu dute. 18 taldek joko dute abenduaren 28an maitasunaren apologia lelopean, errepresaliatu eta senitartekoen aldeko maitasuna agertzeko eskubidea aldarrikatuz. Tiebaseko berriekin joango gara orain. Herritarren parte hartze prozesua zabaldu da udal planaren egituraketa aldatzeko. Iradokizun edo aportazioak urriaren 30 baino lehen bidali beharko dira udaletxera. Gainera, eta honekin lotuta, urriaren 7an arratsaldeko 6:30 udaletxean sesio informatibo irekia egingo da interesa duen herritar oro hurbildu dadin. Bestalde, Sierra de Alaitz Fundazioak antolatzen dituen ingeles kurtsoetara apuntatzeko epea zabalik da, urriaren 15 arte. Talde eta maila desberdinak osatuko dira. Iruñako berriekin bukatuko dugu. Udalak harrera egin die Espainiako padel txapelketan aurren junior zein kadete kategorietan parte hartu zuten Nafarroako adingabeen selekzioei. Nesken kategorian Nafarroa lehen mailan mantendu eta 3. geratu zen. Mutilen kategorian eliterako igoera lortu zen. Horretaz gain, 16 eta 30 urte bitarteko 80 gaztek hasi dituzte ordaindutako prestakuntza esperientzia. Hainbat lanbidetarako, Iruñeko udalaren 5 lantegi eskolen bitartez. Gainera, herritarren partaidetzako zentroko programak 11 kurtso eskaintzen ditu urteko azken hiruhileko honetarako. Bereziki, elkarte eta kolektiboi zuzenduta eta bestalde jakinarazi dutenez,
Ingurumen hezkuntzako museoak urrirako antolatzen dituen irteera geologiko eta paseo sentsorialetarako plaza libreak geratzen dira. Gaiz aldatuz eta gaurko planei begira, Ensanche Lanuit egingo da 6-etatik 10-etara ekintza desberdinekin. Horretaz gain, 6:30 Baluarten Navarra Fashion Weeka ere ospatuko da sarrera librearekin. Bestalde, Iriarteak larunbat honetarako proposamen ludikoa dakar Zitadelan. 0 eta 3 urte arteko aurrei zuzenduta dago haien ekimen gaitasunak deskubritzeko. Egun berean, Pasadas las 4 konpainiak Route 66 lana aurkeztuko du Iturramako Zibiboxean, ikasturte honetako euskarazko aurrantzerkiari hasiera emanez. Saioa 6etan hasiko da, 5 urtetik gorako aurrei zuzenduta, eta sarrerak 3 euroan eskura daitezke. Bukatzeko, asteburu honetan ere Nafarroako kazolatxoaren eta ardoaren astea hasiko da. Gaur lainoguneak nagusi ipar haizea ere bai temperatura maksimoetan aldaketarik ez. Larunbatean eguzkitsu egongo da egunaren hasiera eta amaieran tarteka lainotsu. Ipar haizea ibiliko da arratsaldean bizi xamar. Temperatura minimoetan aldaketarik ez edo gutxi jaitsiko dira, maximoetan aldaketarik ez edo zeozer igo daiteke. Igandean beste fronte baten etorrerarekin egoerak kaxkartzera egingo du. Kantauri isurialdean nabarituko dugu bereziki, bertan zeroa oso lainotxo egongo da eta euria ere egingo du. Orokorrean euri txikia batez ere eguerditik aintzinera. Lurraldearen hegoaldean lainoak ugaritzen joango dira, baina ateria utziko dio. Hasieran haizeak hego ukitua izango du, goizean ipar mendebaldetik finkatuz joango da, eta kostaldean bizi xamar. Temperatura maksimoak antzekoak edo pixka bat apalagoak izango dira. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko 4 izarretako kanpina. Ingurune zoragarrian eta lasaian. Hondarribi eta Donibane Loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskaxera. Baztan kanpina 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, apartamentoak eta bungalobak. Argindarra eta urez hornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padelpista, petanka eta pinponarekin. Gainera uztaila eta abuztuan aurrendako animazio ere badago. Erratzun, baztango bihotzean, baztan kanpina. Magazinaren bigarren partera iritsi gara eta gure gaurko gonbidatuari paso emango diogu, lehen esan bezala, Juan Ignacio Artxoaga etorriko da, Nafarroako tortilla txapelketaren 3. edizioari buruz hitz egitera. Gaur gurera Juan Ignacio Artxoaga etorri zaigu, Kuku bat elkartetik. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz? Oso ondo. Kuku bat elkartetik zatoz, ez? Eta ezagutzen ez duenarentzat zer da elkarte hau? Bueno, Kuku bat izan da turismo etnokulturala edo antolatzeko saio bat eta bueno, beraz, turistei begira osatutakoa. Helburua zen turistei, garai honetan, gero eta turista gehiago dagoen garai honetan, turistei balako eduki alternatiboak edo eskaintzea, ez? Betiko historiak, betiko kontuak kontatzeaz aparte, badaude beste batzuk horretarako, eta guk gure ikuspuntutik, Euskal Herriaren ikuspuntutik, Euskal Herriaren historiaren ikuspuntutik, euskeraren ikuspuntutik, halako beste eduki batzuk osatzea haidi eskaintzeko, guri bisitan etortze zaizkigunean, ezta?
Bueno, horrela hasi zen, eta gero, bizitzan gauza asko bezala, bide batetik hasi, eta gero beste aldera abiatu da, ezta? Zergatik, turistentzako edukiak prestatzen genbiltzen, garai horretan sortu ziren, arkitu genituen hainbat gauza, turistentzako ez ezik, bertakoentzako ere oso interesgarri zirela konturatu ginen, eta, batez ere, sukaldaritza kontuak, erresak direlako, harinak eta gustagarriak, kontu pare bat oso interesantea sortu zen. Eta haien artean nafar tortilla deitzen diozuena. Haien artean nafar tortilla izena jarri dioguna, pixka bat, ebatxi zaigun, ostu zaigun deitura ordezkatzeko, patata tortillari, badakigu tortilla espainola esate zaiola, baina Nafarroan sortu zen, edo Nafarrokoa da, bere izaeraren aurreneko dokumentua, horregatik Nafar tortilla esaten diogo. Eta nola aurkitu zen dituzten dokumentu hauek? Dokumentu hau, kontua izan zen, turistentzako edukiak eta prestatzen ari ginela, norbaitek bota zuen nola patata tortillaren jatorriaren inguruan bazela Zumalaga Karregiren inguruko anekdota bat. Nik egia esan denuen ezagutzen, baina nahiko zabaldua da, geroztik ikusi dut jendeak ezagutzen duela. Eta kontua da, lehen karlistadan Zumalakarregiren tropek Bilbo setiatuta zuten garaian, halako batean Begoñako baserri batera joan zela generala zerbait jatera. Eta ez zutela ezer, eta etxeko andreak arrautzak eta patatak besterik ez zeudela, eta harekin osatu zuela edo asmatu zuela patata tortilla eta Zumalakarregiri gustatu, eta handik aurrera zabaldu zela pixka bat. Horre kuku baten barruan izaten dugu, burruka txiki bat, batzuk leyenda zaleago dira, eta beste batzuk ez hainbeste. Orduan, batez ere turistentzako edukiak eta nahi gustatzen zait bereiztea, ez da, esaten, hau hola da, eta hau horrela omen da, ez da, edo kontatzen da, edo esaten da. Eta inguru horretan, alako eztabaida bat eta Zumalakarregi eta tortilla da, esaten, ez da, oso leyenda kutxo onbila du horrek. Hori, informazio bezala ezin dugu eman, edo. Begiratuko dut, zehose jakitea badagoen, edo zer dagoen, argitaratuta dagoen, edo bildurra da, zu turista bati kontu bat esatu duzulakoa, eta agian bada informazio bat zuk ezagutzen ez duzuna, eta uste zaitu parregarri eta esan zuen, ez etxorak bete esaten duzu, patata tortilla olata, gehatzen zea, itzik gabe tontoa bezala, ez da. Horrelako horik ez gertatzeko esaten, holako leyenda hori baldin badu, goazen bainipin, pixka bat enteratzea, begiratzea, eta beste histori edo beste jatorri edo dauden. Eta hortik etorri zen da, hasi ginen begira, eta konturatu ginen, bazala, Nafarroan dokumentu bat, patata tortillaren aipamena egiten zuena, 1817an, justu karlistadaren aurretik, ez da, garai horretan. Baina, konturatu ginen aldi berean, dokumentu horri ez zizaiola kasu handirik egiten, edo ez zizaiola garrantzia handirik ematen. Eta zergatik hori, bazirelako beste bi dokumentu hori baino zaharragoak patata tortillaren jatorritzat jotzen zirenak. Orduan, horregatik Nafarrokoa etzen oso ezaguna. Eta nongoak ziren beste bi dokumentu? Bata zen Liejakoa, Belgikako Liejako 1604ko errezeta liburu bat. Oso ezaguna. Izan ere, latinez idatzita ez dagoen zaharrena. Zatik, zaharragoak badaude, monastegietan eta Erdi Aroan eta horrela, baina latinez idatzitakoak. Eta hau zen, aro modernokoa, esan dezagun, latinez idatzita ez zegoen lehenbizikoa. Ale bakarra geratzen dena, eta ale bakar hori aurkitu zen 200 urtez galdutzat eman da gero. Erabat galdutzat eman da gero. Orduan, liburu bat zen oso aipatua, bere garaian 18. mendean hasi ziren aipatzen liburu hau, eta geroztiko
sukaldaritza liburuetan eta erreferentzia asko zeuden liburu horrenak, baina liburua bera galdota zegoen. Eta 1900, ez dakit, Bigarren Mundu Gerra inguruan, ale bat azaldu. Eta orduan, bueno, oso famoso egin zen, ale hori erosi zuten, museo baten ondo gordeta dago, eta han zegoen patata tortillaren erreferentzia izan zitekeen aurreneko aipamena. Bueno, aipamen hori gertatu da, geroztikan konturatu dirala, ez zuela balio. Eta aipamen horren, zergatikan, bueno, ze gertatu zen hor, patata etorri zanean Ameriketatik berria esan, eta berria esan ez zuen izenik. Izena jarri behartzi zaio. Orduan, izena jartzerakoan, normalean gertatzen dana, konparatu zen, bertan zeuden gauzekin. Eta zertzan, frutu bat lurpean sortze zana. Eta trufarekin lotu zuten garai hartan. Orduan, hasi ziren trufa deitzen patatari. Tartufo, italianoz, eta kartofel, alemanez, gaur egun oraindik, alemanierazko hitza patata esateko hortikan dator, trufatikan dator. Bueno, gu gero patata ustet Ameriketatik datorren izena dela, baina beste tokitan, frantsesez pomme de terre, oraindik esaten zaio, lursagarra, garai batean euskal neologismoaren erabiltzen zana. Bueno, kontua da, errezeta horretan, trufak aipatzen zirala. Eta pentsatu zuten ikusita, trufa badakizu, perretxiko badala, oso preziatua, oso aromatikoa, eta kasik jateko baino, kondimento moduan erabiltzen dana. Errezetan trufa horrekin zer egite zuten ikusita, gaur egungo ikuspuntutik, gaur egungo sukaldariei, ez zizaien burutikan pasa, olako disparate egin zitekenik trufa batzukin. Orduan, segurutzat jozuten patata zala. Eta horrela egonda urtetan, patata tortillaren jatorria, zalakuan, ontzat eman da. Eta halako batean, norbaitek irakurri zuen liburu osoa, zatik hori askotan gertatzen da, jendeak alperkeria du liburu irakurtzeko, eta pixka bat irakurtzen du, eta konklusioak ateratzen ditu. Norbaitek hartu zuen liburu osoa irakurtzeko lana. Eta konturatu zen, liburua 1604 izan arren, bertan deskribatze zala, 1525ko bankete bat. Iriejako obispoaren izendapena ospatzeko edo egindako bankete handi bat. Eta plater hori, gure ustezko patata tortilla hori, bertan azaltzen esatzen, zerbitzatu ziren plateren artean. Eta orduan konturatu ziren, zeren patataren ibilbidea Europan oso ondo dokumentatuta dago, 1525ean patata oraindik etzala Belgikara iritsi. Eta horrek eman ziren, pista esateko etzala patata, trufak zirala. Beraz, urte askotan jatorria ueratzala pentsatu ondoren, ue tatxatu egitzuten. Eta gehatu zen berriz, Iruñekoa, sailkapen buru, ezta? 2006an edo berriz, Aranon azaltzen dan Espainiar historialari bat, gainea CSI-koa, Espainiko ikerketa zentro gorenean lan egiten duen historialari bat, eta CSI-ren izen hori behin eta berriz aipatuz, esanez 1782 inguruko, beraz, 20 urte lehenagoko beste aipamen bat bazala Extremaduran. Villanueva de la Serena deitzen dan herri batean. Bueno, hori sortu zanean, berehala, berriz ere, Iruñako referentzia, bigarren geratu zen, da bigarrenak, kasu egiten ez du zertanako balio. Bueno, eman zioten sekulako publizitatea, Espainiko medioetan, Villanueva de la Serenak bere burua izendatu zuen patata tortillaren munduko burua, dakidanez errotonda bat ere, jarri dute patata tortillaren monumentuarekin, badakizu hemen zehose, turismoa erakartzeko zehose inbarra daukazu. Eta hori egin zuten, eta horrela segiatu zen.
Eta asko zabaldu da, eta baita hemen ere, hemen bertan jendeari galdetzen diozu, eta esatzen dut, hoi Extremadurako zeak dira, ez da? Asko zabaldu da, medioek badakizu, zein darra duten, eta horrela gehiatu zen zabalduta. Bueno, berri hori aztertzen hasi ginen, eta Arraro. bai, batzuen kiraz pixka bat, zeren behin eta berriz, nola da espainiko zea, aztu zait. Zesigla nola dien. Zesik, igual? Zesik, bai, zen errese da frantzikoa, zesik da espainikoa, ez da. Bai, Centro Superior Investigación Científica, alako zeu, bai, zesik. Behin eta berriz zesiken aipamena. Gizu, norbaiteko bere autoridadean aipamena egiten danean, eta benga zesik, eta erreferentzia, revistaren erreferentzia, hau azaltzen da, alako zean, alako tomoan, alako argazkian, alako alean eta alako horri aldean. Baina gero, deskribapenaren aipamenik ez. Inon ezin topatu zen, bila, azkenian arkitu nuen deskribapena. Eta deskribapena arkitu nuenean, ikusi nuen, ulertu nuen zergatikan saiatzen ziren deskribapena izkutatzen. Pentsa zuzen nolako patata tortilla ezan, han deskribatzen zena, arrautzik ere etzuela. Atera kontuak. Horren, montatu zuten sufle bat horren inguruan, ikaragarria, baina dana gezurra. Errazeta bera, aipatzen den dokumentu horretan, deitzen da pan de patatas. Eta da, buñuelo bat. Irina patata txikitu, xehetu, birrindu, eta irinakin nastu, eta huez hartaira bota. Ze patata tortilla zen. Eta orduan zer egin zen duten? Bueno, orduan esan genuen, hemen ikusi, iruzur bat dago ikaragarria, eta garbi dagoena da, aurreneko aipamena Iruñekoa dela. Eta orduan esan genuen, jakinen behar da, jakitera eman behar da, hau ezin da horrela utzi. Eta erabaki genuen, zerbait egin behar zara. Zer gertatu zen gainea? Gertatu zen, hori dana jakin genuenerako, 2017ko urria zela. Eta dokumentu esan, 1817koa, alegia, 200 urte bitezen, bigarren mendemuga. Jota urrian genden, esan duen, zehozein behar dugu, nahiz eta geratzen den denborarekin, txapuza xamar ateratzeko arriskoa egon, ezin duten 200 urte edo 200 bat, ez da berdin, ospakizuna zerbait egin behar da. Eta etorri ginen, Iruñara, egon ginen gobernuarekin, marketing, hainbat sailekin egon ginen, bai udalarekin, bai azkenian, gobernutikan, ekonomia sailburupeko, azkenian ez da giza departamentu zen, zehatz-mehatz, egon ginen marketingekin, egon ginen, pertsona maitena ezkutari izan, hori izan gure kontaktua, ez naiz goatzen departamentuaren izena zein zen, baina, haiek ikusi zuten gauza oso berezia zela, eta eman behar zela, eta eman zuten diru laguntza bat, eta egin gendun zentralen ospakizun bat. Xumea, etzan gauza handia izan, baina lortu gendun 15 bat lagunek parte hartzea, Nafar tortilla lehiaketa bat egin genuen, eta pentsatu genuen urtero ura errepikatzea nun baiten. Eta urten hirugarrena. Eta urten hirugarrena, bigarrenen kale egin genuen, hor izan zen gora bera txiki bat, Lizarran egin behar genuen, eta gero, lanak banatzerakoan modu batean esan genuen, eta gero, ezin izan ziren osatu, Euskaraldia zen, gauza gehiago ziren, eta ezin izan zen osatu, eta azkeneko momentu bertan behar utzi behar izan genuen. Baina, aurtengo gaia lortu dugu, eta gure asmoa da, urtero, Nafarroan edo Nafarroa oian, nunbaiten lehiaketa hau errepikatzea, urtero. Ezagutzera emateko. Bestela oso zaila da, guk ez dauzkagu beste batzuk dituzten komunikabideak, gauzak horrela zabaltzeko, eta konturatzen gara, nahiz eta Iruñean zerbait egin genuen, eta presentzia pixkate izan genuen, gero presentzia hori jendeari ahaztu egite zaio. Etxarrira joan gara, eta etxarrin inorgetzuen honen berri ez da. Eta oso polita da, ez da patata tortilla lehiaketa bat bakarrik. Alde hortatik ere, esan beharra dago,
gastronomia aldetik oso interesgarria dela. Bueno, da bain, etorri beharko dugu pixkat aipamen historiko hori egitera, ezta? Aipamen historiko horretan, esaten du, hemengo emakumeek badakitela arrautz gutxikin tortilla ederra egiten askorentzat. Pentsatu behar da, garai hartan arrautza lujozko produktu bat dela. Orduan, patada tortillaren sorreran dago, pobrezia, eta dago arrautza jateko ilusioa zabaltzea. Orduan, bi arrautzekin tortilla bat egin beharrean, jartzen diozu gauza mordo bat, eta egiten diozu tortillazko larru bat, opil bati, eta hori da patata tortilla. Gabezitik eta txirotasunetik sortutako zerbait, herriak sortutako zerbait. Beraz, patata tortilla hasieran ez da patatakin bakarrik egiten. Eta errezetan aipatzen, ez da errezeta, deskribapenean aipatzen dianak hartu ditugu guk oinarri bezala, gero lehiaketatan eta halako araudi moduko bat, arau mailako zerbait emateko. Eta orduan, han aipatzen dena da, egiten dutela arrautza gutxikin, tortilla edertu, erantziz, naiz patata, naiz ogia, naiz beste edozer gauza. Eta orduan, jendeak ulertzeko hau zen, zuk potajea egiten duzunean bezala, azkenean, arek dana onartzen du, ezta? Bai, berez izango da, edo babarronak, edo izango dira lentejak, edo baino gero harrapatzen baduzu azanaio bat, edo tipula, edo porrua, edo harrapatzen duzuna, eta saieski puska bat, eta, bueno, sukaldean harrapatzen duzuna. Orduan, egin dugun definizioa eta lehiaketetan erabiltzen duguna hori da pixka bat, ezta? Esatea, bota dizaio gezu nahi duzuna. A ber, espiritu horri atxikita, langostinoak ez dizkiozu jarriko. Eta ez diozu jarriko ere, 200 gramo ez dakit. Saieskila baldin baduzu, hori egintzen garaian, agian pixka bat botako zioten mutur bat geratu bazan, baina gero saieskila baldin bat zeon, plater nagusi bezala jarriko zuten, ezta? Orduan da, erantzi, nahi duzuna, patata, arrautza, eta ogila, hori bai, 3 horiek badara matza. Eta gero, nahi dezuna. Baina nahi dezuna, espiritu horrekin. Gauza xumea, baratzekoa, zeakoa, edo sobran bat. Etxean sobran bat baldin badukazu, ezta? Orduan, gu, denbora honetan, gizu hemen danak nahiko sukalde zalekago sukalde izaten geha, eta saio batzuk egin ditugu. Orduan, ogila integratzeko, 3 modu bilatu ditugu, gerozak gehiago egongo dira, ezta? Bata, ogi kurruskoak egitea, ogila prejitu, gizu purean eta garai batean egiten bezala, eta hori erantzi, arrautza, patata, eta oso egetzen da. Baina, azkar jan behar duzu, bestela beratu egiten da, eta bere grazia hori galdu egiten du, ezta? Ostalaritzan eluke balio, 12 ateatzen tortilla bat, 3etan ja, ogi horrek bere grazia galdu du. Eta bestea da sopak egitea. Baserritan, ez dakit, zuk ezagutu duzun, horrelako horik, baina baserritan garai batean, ogi zarrak aprobetxatzeko modua izatezan sopak egitea, alegia beratzea, zeo zertan. Eta normalean beratzezan esnetan edo ardotan, baita ere. Orduan, oiki izan dira, ogila integratzeko guk asmatu ditugun 3 bideak eta jendeari aholkatzen dizkiogunak parte hartzerakoan eta zehatzen. Eta oso emaitza goxoa ematen dute. Oso goxoa. Eta guain, etxarrin, pixkate aurretikan joan ginen lehiak eta prestatzeako eta pixka bat girotzeko, gauzoiek akustea, eta elkarte batean egin zinuten saio bat, eta jendea harrituta gehiatu zen, ze gauza goxoak atera lehizken 2 gauzoiek aldatuta betiko patata tortillan. Gauza oso diferenteak eta oso goxoak atera lehizken. Txapelketa da igande hontan etxarrin? Bai. Eta badakizu zenbat jendek parte hartuko duen? Ez dakit zenbat jende parte hartuko zuen, egin esan. Oin dala gutxi kanpotikan etorri naiz, eta ez daukate deskonektatuta ibili naiz. Baina, pentsatzen dut, guan izan ginen, ekainean izan.
Ikainean izan itzen, hango elkarte bateko jendearekin, eta gainea oso esku egokiko jendea, zen teorika bat eman, hori da, gidabaimena ateatzeko bezala, teorika bat eman, eta kotxe hartu da ja, ibiltzen badakina, holako batekin topoin duen. Teorika bat eman, eta prestatu zen aurreneko tortilla, mundiala zegoen, mundiala. Eta hori izan zen, egun batean joan nintzen, horretarako, horiek bakarrik erakusteko. Eta gero, bigarrena izan zen ja, jendaurreko bat, etxarrin bertan, jendaurreko bat, plazan, jende gehiago hori erakusteko, eta parte hartzea eta pixka bat sustatzeko, eta bigarrenean egin zuten tortilla, benetan ikaragarria zegoen, ikaragarria. Orduan, berak ere, maisu lanak ondo egin baldin baditu, pentsatzen dut, maila altu egongo dela eta oso tortilla goxoak jango direla. Eta gero, sariak ere egongo dira, ez? Bai, bueno, sari xumeak, guk ez daukagu aurreko handirik, eta gaina erakunde handien laguntzarik ez dugu, hor izaten da, tokiko udalak, eta hola laguntza pixketen baten duena. Dena den, hemen inorez gaude diruagatik, ez antolatzen gabiltzanok, eta ez da parte hartzaileek ere, nik uste, gehiago dala, parte hartzearen grazia, errez eta deskubritzearen grazia, eta, gu nahi gendukena da, gero, hau sustraitzea, eta ez izatea bakarrik lehiak eta egunean egiten dezuna, baizik eta, jendea ohitzea, eta errekuperatuz garai batean tortilla hau nola sortu zen eta zer izan zen, etxeko sukaldetan ere, hau, noizian behin, jateko kontua izatea, ez da. Eta sustraitzearekin lotuta, bukatzeko, lehiaketa hauek eta urtero egiten ditugun lehiaketa hauek eta Nafar tortillaren eguna herri batean egitea, hau da, pixka bat, sustatzeko eta berria zabaltzeko, baina gero sustraitzeko, gauzak benetan sustraitzeko, uste dugu ostalaritza beharrezkoa dela. Produktu bat sustatzen da, edo sustraitzen da, produktu bat sustraitzen da, zu tabernara joan eta barran pintxo bezala Nafar tortilla taberna guztietan daukazun egunean, egun horretan esan ahal izango duzu produktu hori sustraituta dagoela. Zeren, pintxo hori ikusteak ere, horrek burura ekarriko zaizu, ekarriko dizu, geho, zuk zer horrek ere etxean presta dezakezula edo kuriosidade hori lortu. Aldiz, ez badugu ostalaritzan presentzia hori lortzen, urtean behingo lehiaketatik, urtean behingo lehiaketara zailagoa da. Orduan, guk enpeinu handia dugu, holako pintxoak, gainea, esaten dizudan bezala, aukera handiak ematen dituenez, norberaren sormenerako, aukera ematen dizu baita ere, Nafar tortilla, taberna honetan, edo hartan, edo beste hartan, diferentea izateko guztietan da. Horrek ere bere grazia du, ez da, barietate horrek. Eta taberna bakoitzak bere tokea eta bere originaltasuna emateko, eta, interesgarria da. Horrekin batera, esan dizut, zea dela, elkarte euskaltzale bat garela. Orduan, guk egiten dugu publizitatea, etortzen gea honea etorri garen bezala, saiatzen gara bai telebistan, bai irratietan eta aldegun toki guztietan argitalpenak egiten, hau promozionatzeko, eta gero Nafar tortilla eskaintzen duenari, eskaintzen dizkiogu vinilo batzuk, kanpoan jartzeko, jendeak jakin dezan, toki horretan Nafar tortilla zerbitzatzen dela. Baina hori guztia eskatzen dugu gauza baten truke, eta da, zerbitzua euskeraz ere eman dezaten taberna horretan. Orduan, horrekin lortzen dugu, pegata ikusitakoan, kanpotik datorrenak, jakitea hor Nafar tortilla emango diotela, eta Nafar tortilla euskeraz zerbitzatuko diotela. Hori da asmoa. Horrekin lortu nahi dugu baita ere, euskal komunitatea pixkatek konpaktatzea, eta, jakitea, euskeraz nun hartuko zaituen, bizigu begiak jarri gabe, edo begiak trenari bezala begiratu gabe, euskeraz eskatzen duzunean. Eta hori batez ere, euskera
aulago dagoen tokietan, uste dugu lan importantea dela. Etxarrin hartan niko premirik ez dute, baina, bueno, Iruinen importantea da. Eta orduan nahi duguna da, urtero, berriro ere, herri batean olako bat egiten denean, herri hortan eta inguruan, ostalaritzako ekimen hau martxan jarri, eta baita ere, beti komunikabideetan eta presentzia pixka gehiago izango dula aprobetxatuz, lehenagotikan ere hasita dauden tokietan, aprobetxatuko dut, ez da egite, zilegi dan propaganda egitea, baina gure lana hau denez, momentu honetan, Gaztelu plazako bartxokoren propaganda egiteko, han daukatelako Nafar tortilla, Arantxa bertako sukaldariak egina, tartekare auguri olako lanetan laguntzera etortze zaiguna, eta oso Nafar tortilla goxoa prestatzen duena. Primeran, mila esker, guzti hau kontatzeagatik, eta Nafar tortilla jende gehiago ezagutzen duen. Oso ondo. Tartetxo bat ematen badiezu, oraindik ez dizut kontatu, zen dokumentuetan ageri dan Nafar tortillaren aipamen hau. Oso interesantea da. Hau ageri da, zirrikituko papera, gaur egun esango genioken paper batien. Zirrikituko papera esate zaio erderaz Memorial de Ratonera. Alegia, zirrikitu azpitik, ateko zirrikitu azpitik, sartzen dan paper bat. Gaur egun esango genioke buzón de sugerencias. Edo iradokizun buzoia. Zirrikituko papera zan orduan. Garaiaik gaur baino demokratikoagoak ziren edo ezakit, edo agintariak jendearen gandik hurbilago zeuden, ezta? Eta edonork pasazezaken Nafarroko gortetako ateko zirrikitutik iradokizun bat, idatzi da. Eta gero hori debatitu egite zen gortetan. Gaur baino errezagoa, gaur prozedurak eta protokoloak komplikatuagoak direla orduan baino. Orduan hori bezain erreza zen. Zuk iradokizun bat idazte zen duen, zuri importantea iruditzen zaizun zerbait, eta ate azpitik pasatzen zenuen, eta ura debatitu egite zen gorteetan. Horrelako batean sortzen dago. Dokumentu hori idazten dute Nafarroko nekazarien izenean idatzita dago. Badirudi, hori sakon aztertu dutenak eta Iruñerriko nekazariek bidalitakoa dela. Nafarroako, erresumako nekazarien izenean. Eta kexa bat da. Kexa bat da, esan ez dutela baimenik gainezkako gari usta esportatzeko. Gari asko biltzen dute, lan asko egin ondoren noski, eta soberakina ez diete esportatzen uzten. Legez galazita dutelako soberakina esportatzea. Horrek zer ekartzen du? Horrek ekartzen du prezioak ondoratzea. Eta beraz oso gaizki eta oso pobre, hainbeste lan egin da gero, oso gaizki eta oso pobre bizi direla salatzen dute Nafarroko nekazariek. Salaketa hori egiteko da pasatzen duten txostena. Eta txosten horretan, ez izateko adierazpen huts bat, esplikatzen dute, baina zehaztasun miresgarriez, Nafarroan dauden bost klase sozialak, eta dira bata apaizak, bestea dira kuriales edo esateana ofizinistak, esango genduke, besteak dira ofizioko jendeak, gremioak, besteak dira nekazariak, eta bestea ez naiz oatzen ja, edo militarrak izango dien, edo komertzianteak izango dira besteak, hori da. Buruz ez naiz oatzen, baina, hortxe txostenak eta zintzilik dauzkagutanak interneten. Eta esplikatzen du, horietako bakoitzak, zer jaten duen gosaltzeko, zer jaten duen amaiketakoa egiteko, zer jaten duen bazkaltzeko, zer jaten duen askaritarako eta zer jaten duen afaritarako.
5 klase horietatiken, 5 otorduak, 5 otordu, 25 otorduen deskribapena da. Hori antropologiaren aldetik ikaragarria da, eta historiaren aldetik deskribapena da, baina zoragarria. Eta zer jaten duten deskribatzeaz aparte, nola jazten diren deskribatzen du baita ere. Beti nabarmentzeko batzuk nola aberatsago edo hobeto jantzi daitezkeen besteak baino eta. Deskribapen bat da ikaragarri interesgarria. Bueno, eta hor ageri da, uste dut, afaltzeko, azken otordua, afaritarako, esaten du, 2 o 3 huevos en tortilla para 5 o 6. Hori da, afarilla. Eta esaten du, porque nuestras mujeres la saben hacer grande y gorda, añadiéndole patatas, atapurres de pan u otra cosa. Beraz, migas esaten etzekiten oraindik. Horrek erakusten digu bi gauza. Bueno, gauza asko erakusten digu. Gauzetako bada, 1817 ikusten baldin badituzu Bonaparteren mapak, euskal dialektoen mapak, die 1860 ez dakit zenbatekoak, orduan die oraindik 2 belaunaldi geroago. Bonaparteren garaian oraindik Iruñerria euskalduna da. Bueno, hau da 2 belaunaldi aurretik eta euskaldun peto itxilek garbi dago zirela, zati migas esaten ez egiten da otapurrei atapurres esate zieten erderaz. Haien erdera nolako zen, bueno, horrek oso iradoki garria da, zatik eramate zaitu oso bestelako Iruñerri batera, ez da? Iruñerri euskaldun ele bakar batera. Eta ez hainbeste. Ez da hainbeste, hori horrela izan zela. Bueno, pues, Iruñerri euskaldun ele bakar batean sortu zen patata tortilla. Eta, bueno, hortikan ere, beste iradokizun bat gure aldetik da, Nafarroko hainbat eta hainbat tokitan migas zerbitzen diren toki horretan, erdera ere pixkat koloniza dezagun, eta ia atapurrez jartzen hasten diren zatik, hemen ondo dokumentatutako hitza daukagulako, ezta? Otapurren gaztelerazko bertsio hori. Bueno, nola bukatu zen historia hori? Ja, honekin bukatzeko. Dokumentu hori sartu zen, Nafarroko gortek debatitu zuten, eta arrazoi eman zieten nekazariei. Baina agintea ez zuten. Errege ordetza bai, baina agintea dena Madrilen zegoen. Orduan, erabaki zuten eskatzea Madrilgo gobernuari debeku hori kentzea. Debeku hori zergatik kentzea, badakizu garai batean ogilaren prezioa igotze zen eta iraultza zen kalean. Jende ateatze zen dana txikitzea eta bastar guztiei su ematea, ezta? Ogila igotze zalako. Erregeek eta agintariek bildurrik handina horri zioten. Orduan, errexena zertzen. Esportatzea galazi, garila sobran eta ogila merke. Jendearen zatan. Eta nekazariak izurratuta. Bueno, horregatikan, Madrilea joan zanean, Madrilek esan zuen, ez. Berriro bigarren saio bat egin zuten, ez dakit aurrenekoan gobernuan eta bigarrenean erregeari eskatuta, holako zehose egin zuten, bigarren aldiz eskatu zuen, eta bigarren aldiz ez. Eta txegiatu ziren, Nafarroko nekazari gizajok, lur jota, ordura arte bezala. Eta interesantea da, gaur egungo nekazariek dituzten uste politikoak eta kontutan izan da, holako historia argitaratzea eta ezagutzen emateare ez da oso beran. Ikusteko nortziren laguntzen zutenak eta nortziren gauzak ondatzen zituztenak. Tortillaren historiarekin azkenean? Pentsazazu, zenbateko kontua, zenbat zabaltzen diren holako kontu xume baten adarrak. Dena den guztia jartzen duzu ez duen webgunean, ez? Bai, kukubaten da, hori bat, kukubat.eus. Kukubat.eusen sartu eta hor bada atal bat Nafar tortilla eta horren barrenean daude dokumentu guztiak. Hemen kontatu ditugun kontu guztiak eta gehiago ere bai. Mila esker, hemen gurekin egoteagatik. Eskerrak zuen, aukera emateagatik. Amaitutzat emango dugu gaurkoz magazina,
espero dugu asteburuna pasatzea, momentuz, kiriketan atalarekin utziko zaituztegu dantzaldi klandestinoaren irudi batzuekin. Asteburuna pasa eta astelehenean itzuliko gara.